Oso guraso ausartak izan ziren garaiaietan, klandestinitatean ibili ziela esan digu. Ere ikaslea izan dakoa naiz, eta norretzan nekanean ikaslea izango ez da hemen dagoenik. Batzuk igualez, baina gehienok bai. Orduan Kimuberri izenez sortu zen ikastolari, hasiera eman genion guztiontzat. Bereziki, hala ere, ikastolagatik egin zuten apostua. Euskeraz irakatziko zuen ikastola, euskal kultura bultzatuko zuena, eta gainera, metodologi eta pedagogi berriak eskainiko zituena. Ilusioa, guraso eta irakasleen arteko elkartu segin, irakasle gurasota, ikasleen zenbait aurpegi, naiz eskerra